ni dantzarian izan, baina erekin simbologia, dantza bakoitzan atzean ze simbologia zeuden, eta hori ikertzen hasi ginean pixkat, eta hori ikusi ginen zegoela hildo narratibo bat sortzeko hainako simbologi dantza eta bar, ez? Eta orduan erabaki ginen, pelikula bat egitea, fikzio bat dantzatua, nik hala deitzen diot, bat dialogoik gabeko pelikula bat, histori bat kontatzen duena dantzaz dantza, dantza bakoitzak kontatzen du zerbait, baina dantza bat bestearen atzean jarri eskero, hildo narratibo bat sortzen du eta kontatzen du histori bat. Eta hori da dantza, ez? Torreoian grabatu dugu, Zarauzko Torreoian, Torreoia eraikin bat aurreko mendeko hasierako eraikina da, bere garaian hor emango zian antzeko festak eta horregatik egin dugu hor. Bukatu ginen pelikula, aurkeztu genuen festivalea eta poza handiz hartu ginen beraiek pelikula nahi izatea gaina sail ofizialerako, ez? Oso ondo. Nik uste gaina leku oso aproposa dela gure pelikulantzat, oso berezia da, ez da dialogori gabekoa, dena dantza da, dena irudia, dena soinua, eta oso desberdina da eta saltzeko ere ez da pelikula luzo egitako bat, ez? Orduan erakusle jo ederra da gure pelikulantzat. Euskal jaia da, Zarauzko jaiik politena eta ederrena eta gozatzeko egun politia eta aurten astelena tokatu balitz, nik saldu egingo, baina igandean nola danez, antolatzen, hori, bazkaia, kuadrillara eta dena,